kontraste handia gaur Donostiako zinemaldian. Alde batetik ikusi dugu Frel Petersenen Resten af Livet, inglesera Forever itzuli dute. Danimarkako pelikula neurritxu bat, diskrezio handiz iritsi dena zinemaldira. Eta beste aldetik, polemika guztiaren ondoren iritsi da Urk Seidelen Esparta filma. Seidel beraz datorri, izan duelako ez duela polemikarik atu nahi, eta nahi duela filmak berak hitz egitea. Polemika izan zen, Der Spiegel aldizkariak argitaratu zuela, filmean agertzen diren adingabek, ez zutela jaso, tratu eta informazio egokirik filmaketan. Resten af Livet, familia bati buruzko drama bat da, eta lotzen dira nolabait ustekabeko heriotza bat, eta jaiotzen ez den ume bat, edo aurdun geratzea lortzen ez duen bikote baten historia lotuta doaz. Eta kontatzen da, familia bizuen drama hori oso modu neurritxuan, batez ere erreparatuta, familien oinarrian dauden errituei. Eta hain zuzen olako doluak gainditzeko erabiltzen diren errituei, eta bueno, planteatzen du baita ere, horiek nolakoak diren gaur egun, baote diren behar ditugunak, edo ze formula bilatu behar ditugun, ba gure artean gogoratzeko, dolua igarotzeko, talkarrekin egoteko. Filma neurritxua da batez ere, olako beste historiotan, zai ongo ginatekelako, ea noiz lertzen den kontua, ea noiz sortzen den eztabaida handia, ea noiz datorren haustura, eta berak erabakitzen du, ba aurrera jarraitzea bere hortan. Eta egoerak errepikatzea, oso ondo aukeratuta noiz hasi eszenak eta noiz bukatu. Eta horrek historia eramaten du, behar bada ez amaiera biribil eta ondorio garbi batera, baizik eta gaiari buruz, hausnarketa bare batera gehiago. Niretzat behintzat sorpresa bat izan da eta gustatu zait. Beste aldean daukagu Seidelen Esparta. Badirudi polemikan eraginez pixka puztu indirela reakzioak ematen du batzu asko gustatu zaiela eta beste inazkagarria iruditu zaiela zuzenean. Seidelen aurreko pelikuletan eta Europako erdialdeko beste zinemagile batzuen obran ere badago nolabait Europaren eta ongizatearen gizartearen alde ilunari begiratzeko zeta hori. Nolabait Europak zer gordetzen duen armairuaren barruan edo. Eta film honek ere badu hortik, protagonista da gizon austriar bat, Errumanian bizi dena, eta nolabait erreprimituta dauka bere pulsio pedofiloa. Eta filmean eskola, abandonatutako eskola bat konpontzen du, eta hor gimnazio bat sortzen du, judo gimnazio bat, erdi gimnazio, erdi koliseo dena, eta analitzen da umeekin. Nolabait, planteatu den dilema nagusia da, gizon horrek umei tratu gertukoa eta goxoa ematen diela, ez inungo abuzu agerikorekin, eta kontrara, berain gurasoek ez dituztela bat ere ondo tratatzen. Dilema hori badago, baina iruditzen zait beste geruza batzuk ere badaudela. Agertzen da nolabait nazismoaren, oinordetzaren eta postkomunismoaren itzal bat, eta uste dut irakurketa zabaldu daitekela pertsona gaixo baten esperientzia zarago, nolabait estaturik ez da agertzen, umeiek ez dira eskolan agertzen diren eskola bakarrak utzitako eskola zaharrak dira, eta uste dut hor egon daitekela gogoeta bat orain gozitzaiona askorik erreparatu. Seidel esperientzia handiko zinemagilea da, ez hainbeste fikzioan, dokumentalean gehiago. Eta eszenaratze interesgarri batzuk edo planteatzen ditu. Halere, iruditzen zait pelikulak oinarrian daukan
humanismo erdi errukior hori ez dela tarteka pelikulak planteatzen dituen gaiak bezain komplejoa. Baina, bueno, ez da bida interesgarria izango da, datozen egunetan. Zeus de puteri. Fides. Zeus de fidelity. De fidelitate. Zeus de nunu. No. Apollo. Odysseus. Spartacus. Neptunus. Neptunus.